Ez dugu inoiz ahaztuko. Azken finean, herrian dagoen elkartasuna, gogoa, indarra eta gauzakoik egiteko eta bultzatzeko. Eskerrak eman dizkizuegu ekitaldi honen bitartez egoera hau ikusarazi eta salatzeagatik. Miren, Lesbosea joan zen eta zegoenean errefuxiatuak oso egoera txarrean zeundeten. Orduan beha beti laguntza eskatzen nahi izan. WhatsApp pila bat bilatzen zizkigun, garai hortan behintzat. Orduan guzek egiten genuen, banatu WhatsAppak. Eta bidaltzen, Josemari iritsi zitzaion bat. Mirenen berri jaso genuen. Eta Miren bere denbora, bere alegina, bere ilusio guztia ari izan Lesbosen errefuxiatuentzat eskaintzen. Eta pentsatu genuen horren berri zabaldu behar genuela herrian eta Mirenek sentitu behar zuela lasarte horia bere herria berarekin zegoela. Eta guzti hori ikusirik, ikusi genuen eta sentitze genuen ere lasarte horian elkarte asko, pertsona asko, ez? Gabiltzala lanean, gai anitzen inguruan, eskubideen inguruan. Eta egin genuena izan zen, pertsona guztiekin kontaktua egin, denon artean hitz egin, partekatu, gurasoen gandikan etorritakoa. Eta orduan erabaki genuen, ez, talde bezala elkarte guzti, pertsona guztik batuta, ekitaldi bat burutuko genula. Eta horrek ekarri zuen ekitaldia, baina ekarri zuen ere elkar ezagutzea, handitzea. Eta ekarri du ere oraindikan elkarrekin gaudela, ez? Ja badiala urte batzuk, elkarrekin ari geanak, gustora eta horretan jarraitzeko gogotsu gaude. Helburua zekan alde batetik diru ateatzea, Lesbosek garatzera izan proiektuari bultzada bat emateko, eta bestetik ere pixkat elkarte desberdinak ezagutzeko eta pixkat bizi genituen errealitate desberdin horiek azaltzeko. Eta bertan kultur sortzaile desberdinak egon zian, oso politia izan zen, herritar bakoitzak bere aportatu zuen, eta ekitaldia zoragarri izan zen, elkarteek hitz egin zuten behaien lanaren inguruan. Azkenen zentzu asko zeukan, niretzat elkarte bakoitzak helburu konkretua dauka, baina bertan ikusi izan ere, nahiz eta helburu konkretuak eduki, badagoela modu bat sarea sortzeko, helburu asko igual askotan ez da kontuatzen, baina helburu sortzekoak dauzkagu elkarte desberdinek. Eta nik uste da jontzala pixkat elkartasun sentimendua, ez azkenen jende pilo bat bildu ginean, ez dala erresa solako ekimenetan jendea biltzea eta jendea emozionatuta zegoen, orduan uste izan zala olako elkartasun... Sentimendua sortu zen. Gure kasuan bizipozakoak gurekin jarri zian harremanetan eta eskatu ziguten oihal erraldoi bat koloretsua nahi zutela beraien proiekturako eta bururatu zitzaigun elkarte bakoitzak bere irudi berezia izan zezan eta zein hobeto elkarlanean egin genuen Uxue Berexia hartzarekin. Berak ilustrazioak egin zituen eta oihal kolore bakoitzean islatu genuen elkarte bakoitzak burutzen duena eta hori dena elkarlanean josi genuen eta esperientzia aldetik oso aberasgarria izan zen, elkarte guztiak ezagutu genitulako eta elkarte bakoitzak ere parte hartu zuelako oihalaren sorkuntza horretan. Elkartu ginen elkarte guztien artean antolatu genuen azoka bat eta kirol egokituen jai moduko bat eta bertan talde bakoitzak jartzen genuen salgai jarri nahi genuena, baino salgai jartzeaz aparte informazioa banatzen genuen eta antolatu genuen denon artean jolas bat, modu horretara etortzen zian familiak, haurrak eta gurasoak eta galdera batzuk prestatu genituen. Talde bakoitzak zeuzkan 2 galdera eta inbertzuten hori bete, galdera horiek erantzun, da horrela ezagutzera eramaten genuen bakoitza gure errealitatea. Azoka zegoen bitartean ere, elkarte bakoitzetik holtzara igo ginen denon artean puzzle erraldoi bat osatzeko. Eta arratsaldean holtza hartu genuen, bertan Bizipozako herriko elkarte desberdinak elkartu ginen. Eta bakoitzak bere elkartea zertan azaldu zuen.
eta gero danon artean ez, hainbat ekimen egin zian, izan daitezke bertsoak, desfile bat egin zan, bideo batzuk ere jarri zian, eta bukatzeko oial erraldoia egin zan, oial erraldoia Karmele eta Beresik egin zuten hori, danon artean hartu genuen eta astindu genuen, eta oso emozionante izan zen, momentu bat izan zen. Nik oro naiz, Lasarte Oriako maratoiko kidea, eta, esan nahi dut, altxorra izan degula biziposarekin maratoian, elkarlana egin dugu, erraldoia, eta, oso polita izan da ezberdinetako jendearekin lan egitea. Osea, altxorra bat dakagu herrian, eta nik uste dut hemendik aurrera beti posarekin egongo gehala lan da lan. Ni Ainhoa naiz, kirol egokituko hezitzailea, eta gure kasun lehenengo aldia zen Euskararen maratoian parte hartzen genula. Gutzako oso esperientzi berezia izan zen. Alde batetik sentitu ginen herri osoaren partetik oso entzunak eta babestuak. Horrez gain, baita ere Bizipozako elkarte guztien partetik ere sekulako babesa jaso genuen. Eta beste realitate batzuk ezagutu eta beste realitate batzukin baita ere elkartasun hori sortzeko aukera bat, ez? Bai, ni egia esan da kriston subidoia sentitu nuen. Familia osoa, lagunak, nerumeak, hor arro ni kontatzen ari nintzela entzuten eta herriak ere bai, gure errealitatea, gure beharrak eta gure oztopoak eta batez ere gure indarra ezagutu ahal izan zuen eta oso polita izan zen. Nire kasuan, Marimoto bezala parte hartu nuen, porrotxekin batera, saio txiki bat eskaini genuen herriko plazan. Herriko Lasarte Oriako gauza politienak bildu genitun eta sortu genuen posta berra. Oso parte hartzailea eta oso herrikoia izan zen. Hartu zuten parte guantxen deu txaranga, baita xumela bezbatza, eta hor bukatu genuen danak elkarrekin dantzatzen eta baita ere Bizipozako. Eta Bizipozako kide guztik, bertan egon ginen. Eta azkenean bukatu zen festa, herriko plaza erdi-erdian, oial erroldoi bat atera genuen koloretakoa, eta bertan dantzan, eta... Gure ikonoa. Gure ikonoa. Polita izan zen, egia zen momentu horretan elkartu ginen aurrak, helduk, kide guztik, herriko jendea eta momentu polita izan zen. Herriko jaietarako sorgin jaien gonbidapena jaso genuen. Horrela sortu genuen jai bat. Bizipozako elkarteak, sorgin jaietako lagunak, aurrak, familiak, txaranga, korua. Harrietan gure ametsak margotu genituen. Nolako Lasarte Oria nahi dugu. Eta hona etorri ginen, Askatasuna parkera. Hemen dauden bi iparraitza hauen ondoan landatu genituen geure ametsak. Nondik gatoz eta nora goaz irudikatu genuen. Ni sorgin jaitako kidea naiz. Herriko festa alternatiboak antolatzeaz gain, sorgin jaiak beste hainbat balore uztartzeaz arduratzen da. Gure artean euskeraz, feminismoaz eta elkarlanean aritzeko erronka dugu. Horregatik, hitz egin genuen Bizipoza elkartearekin aurtengo festetan Bizipozaren akelarrea sortzeko. Bertan, eragile desberdinen baloreak uztartuz, denontzako izan zen jai bat sortu genuen. Gu noizbenka elkartzen gea, ez daukagu datarik finkoa, baina norbaitek edo elkarteren bat laguntza behar badu, besteekin harremanetan jartzen da, eta gelditzen gea hemen Lasarten, eta beharrak edo hurrengo ekintzak egingo ditugun, denon artean adosten ditugu. Eta guen arte burutu ditugu ekitaldi ezberdinak, eta bat izan zen hemen Lasarte Oriako kulturetxean, Lasarte Oriatik Lesbosera,
ekitaldia, eta horra hasi ginen hori izan zen gure txupinazua, herriko txupinazua hori izan zen. Eta geho baita parte hartu dugu 2022an, parte hartu genuen Euskararen maratoian baita ere, eta oso polita izan zen, oso parte hartzailea, herrikoia, eta guri ere elkar ezagutzeko aukera eman dugu, eta oso guztua gaude. Personalagoa agian, ez? Oso guztua. Eta geho hirugarrena izan zen aurten San Pedrotan, hemengo Lasartureko festetan, hartu genuen parte hemengo jaietan. Sorgin jaietan, hoi da. Tristurak eta pozak elkarrekin konpartitzen ditugunean goxogoa dira. Horregatik, zipristin du zure herria.